Guk euskalduntasunari buruz hitz egin nahi dugu, euskal erruari buruz, euskal hirriari buruz, euskal identitatearen eraikuntza horretan bakoitzak daukan pertzepzio barne gatazka, irribarre hoiei guztiei buruz. Hori ari gara jendearekin lanean, dinamika desberdinak eginez, jendearen bizipenak eta testigantzak entzuten, eta horrek guztiarekin gu elikatuz, ez dakigun oso ondo zeaterako zaigun honetan lanean. Jendea kulturalki ere oso aberatsa dalako orrun hasieratik iritsi ginenean genuen antzerki lan bat ikusteko, zineklub bat ezagutzeko, antzerki talde bat, euskara elkarte bat. Jende asko dago aktiboa eta gogotsua, ez? Eta horren hoiekin hasi ginean kilikak egiten elkarri eta emakumeen etxearen esker egin genuen horri antzerki tailertxo bat. Gero egingo dugu beste bat ere, hilabete bukaeran. Saio irekiak ere izango ditugu, hemen herrian bertan, eta horren ikusten da, badaudelan eta hemen aukerak, plazak, jendeak ezagutzen ditugunak eta ezagutzeko daudenak, guri kontatzeko gauzatxoak eta guk ere konpartitzeko. Guri ere oso ondo etortzen zaigu hausnarketa hau, guk ere euskaldun izatearen erru hori edo euskalduntasuna edo euskera edo irri hori nahi duguna eta batzutan urrua ere, atera daiteke, nondik eta nora sentitzen ditugun bilaketa honetan, ontsegia pilatu, elikatu. Azken finean guk herri bezala gea, hizkuntzagatikan eta kulturagatikan, ez? Kultura ez baldin badugu bultzatzen eta instituziotikan ez badugu kultura bultzatzen, zertarako gaude instituzioak. Gure ardatz importantenetako bat, beste asko bezala, gizarte zerbitzuak eta etxebizitzak eta beste gai asko daudenez, kirolak, baina importantenetakoa kultura da. Kulturak egiten gaitu herri eta egiten gaitu Euskal Herri.